pentsa balitz egoera hori metropoloan edo hexagonoan, hau da Europa lujaldearen barnean Frantzia hortan, janai, euneko larogeita ama bostak kutsatuak bagina lujen bierena kutsatua balizte, janai, gaia ipatuko zen, Macron etzen gehiago lehendakari izanen, ze kanporatua izanen zen, ze jendeak etzen soportatuko egoera, komunikabideka ipatuko zuten, manifak izanen ziren, bo, hor, handa, ujun, eta beraz gaia ez da ipatzen.